Kirolak oso garrantzitsuak izan dira euskaldunentzat. Txirrindularitza, futbola, herri kirolak, pilota eta nola ez, baita ere, sukaldaritza. Gaurko saioan biak uztartuko ditugu. Kirola eta sukaldaritza. Ez mugitu. Hemen txenabil, pelotakin jolasten, eta pelotaz asko dakin batekin. Iker, ongi etorri, zer moduz? Apa, ondo. Hore bat, iemen izatia, pelotari oia, eta emakume mastercapen sortzailea, ez da? Hori da. Hala, dek, eta zukalden zemuz moldatzeaiz, plateren bat sortu aldek? Egia esan ez. Guandik ez, guandik ez. Pelotan hobeto moldatzen gara zukaldean baino. Adi laguna, ni pelotan erdizka ibiltzen naiz, zukalden ikasten nahi nauk, eta bion artean saio bikainateako du. Adi lagunak. Bueno, lagunak eta Iker, ingo deuna da, barrengorri lasaina bat, bale? Eta ingo izutena da aurrena garatu nundik noa ibiliko gehan. Hemen ingo deuna da, behitu, hemen dakau pasta. Pasta ingo deuna da ura irekin, eta ontzi baten pastara bota. Eta berotasun horrekin, ja nahikoa egingo da. Zeratikan, gero bakizue, lasaina laben bukatzea egiten, eta hor xamurtzen bukatuko da. Iteko hau, inbiar deuna da, behitu, hemen dazkau barrengorrik, baratzuri pixkatekin salteatuko ditugu, eta alde baten utziko ditugu. Eta beste alde batetikan, ingo deuna da bexamelain. Batzui pixkaterreko deure bai, tipula, gurinetan nola ez, goxatuko deu, irin pixka bota bertara, baita ere intxaur moskatua botako deu, eta esniakin bexamela bukatuko deu. Ja alde batetik badakau, pasta egosita, barrengorrik salteatuta, eta lasaina ere bai. Eta hemen dazkaun beste osagaiak, ziazerbak, mozzarella, tomate lehorra, eta burrata, denakin lasaina montatzen hasiko gea. Ontzi bat hartuko deu, azpin bexamel pixka bota, gero barrengorri batzuk, baita ere ziazerbak, tomate pixkat, eta berrize pasta. Hola, 3 bihar jarriko deu, gainean bexamela, barrengorri batzuk, eta hori labian bukatuko deu, bale? Eta hori izangoa gaurko plateran oinarri ja. Eta honi lagungarri pare bat gauza ingozkio. Hemen, tomate geresi batzu dazkau, baratzuritan salteatuko ditugu, ikusiko dugu zuritu ez txukun usteko, eta hori ingo deuna da, gero hemen belarru zaintzu horrekin, goxatuko dugu, eta marmelada antzeko bat ingo dugu, lasaina launtzeko, bale? Eta hori gutxi balitz, hor dazkau barrengorri batzuk bai, ingo ditugunare bai, xerretan moztu, eta ingo ditugure bai, alinatu, eta gordinikan entxaladatxo bat ingo dugu, ba ingo dugu, lasaina, tomate pixkat, eta barrengorri entxalada. Gauz asko? Prozesu luzea. Lasa egun gaitu, edo zinkezka, galdetu eta nik esango dit, bale? Bueno, hemen ingo duna da, ni bexamelakin hasiko naiz, eta azuka direz, behitu, aldizkiazu, behitu, hemen dikan, aurrena, bi ale baratzuri atera, eta ingo dituzuna da, zuritu eta txikitu, eta gero hauek ingo dituguna da xerratu, bale? Presik etzekau, Hau aitzaki baek, hiri entzuteko zertan ibiltzea izen, hire enpresa o nola deitzen dio? Bota. Bota galdera. Bale, nola deitzen diozu zure enpresa kirola... Shaker. Shaker deitzen hori da. Zer deitzen dezu zehazki Shakerren? Gauza asko, kirol munduari lotuta, gehien bat kirol ekitaldiak antolatzen ditugu, kirol ekitaldietatik aparte, kiroldegi ezberdinetako kirol kudeak eta eramaten ditugu. Kiroldegietako kudeak eta langileekin batera, hor jartzen ditugu kiroldegietan, espineneko monitoreak, jogako monitoreak, taitziko monitoreak, igeriketako monitoreak. Osa, nik esan dut Master Cup sortu ezola, baina hori izan da gauzatxo bat, iten dezuena, Shakerren, ez da? Hori da beste gauza bat, beste... Baina hori ere bai Shakerretik dator, edo... Bai, Shakerren bitartez, martxan jarri genuen proiektua, emakumeak eskupilotan jokatzeko aukera hori sortu genuen. Orain dela 10 urte hasi ginen, eta egia zen proiektu polit bat, proiektu aberazgarri bat.
erantzun oso ona izan duen proiektua. Eta beharrezkoa zana, egaina, ez da? Zeatik hor utzunea handi bat, zeon. Bai, hori da. Azkenean horregaitik eman genuen pausu hori, horregaitik jarri genuen martzan proiektu hori, utzune bat zegoelako. Orduan emakume pelotariak eskola kirolean ibiltzen ziren, pelotan jokatzen, baina 12-13 urtera heltzen zirenean, txintxilika. Pelota munduan jarraitu nahi bada zuten, erramientara pasatzen ziren. Edo pasarazi egiten zituzten. Ez zeolako besteik alegila, ez da? Hori da. Hortik aurrera utzune hori ikusita, egin genuen izan zen gehien bat pelota bat egokitu emakumeen eskura, eta hortik pelota gozuarekin hasi ginen txapelketak antolatzen. Eta horri esker, erantzun oso ona izan genuen. Lehenengo txapelketatik 75 pelotarik izena eman zuten, hortik aurrera 100 pelotarira ere igozan izen ematia, eta txapelketak gero eta indar gehiago hartzen joan ziren, telebistatik ere ematen dira gaur egun finalak eta finalerdiak. Eta horri esker, gero eta neskatia gehiago ari dira gaur egun, Euskal Herriko klub ezberdinetan, eta egia esan proiektu oso polita, oso aberasgarria. Eta evoluzio bat izaten gaina, esan duzun bezala goxokin hasi zian, baina badijoa bere indarra hartzen da bere lekua hartzen, ez da? Hor, gozuarekin egin genuena izan zen, erakarri emakumei pelota lekuetara eta pelota hori entzutezu, kan, entzun aldezue pelota, honekin ibiltzaldea guain. Gaur egun, Bai, eman. Arritxa emateo, Eta, hau da gaur egun ibiltzen duena profesionalki txapelketan. Hori da, elite mailako pelotaria eta promesa mailako pelotariek pelota honekin ari dira. Eta hasieran goxuakin hasi zian, orduan tako jarri gabe? Takoa jarri gabe. Gaur egun ere pelota gozuarekin jarraitzen dute. Pelotari gutxiago dira, ja gehienak pelota mistoarekin ari direlako, pelota gogorronekin. Eta, hor, evoluzio hori izan da, 10 urteko epe honetan, pelota gozuatik, pelota mistora, pelotari gehiena pasatu dira pelota honetara. Txiki xama, karo, emakumean zegoen. Horrek, 72... Hoi txikila da, emateu jode, hori eskuan sartu bihartzaizu horrez, eta barra baino. Zuri sartzen zaizu. Nahi bihatzan gaizki emateu delako. Berez, pelotan ari diren emakume gehienak eskuan, are txikiagoa dute eta oraindik pelota honekin ondo moldatzen dira, baina pelota horrek ere bere evoluzioa izango du denporan eta segurueni lortuko duguna da, gero eta pelota gogor batekin jokatzea. Eta nola izan zian hasiera hori, nola lortu zen duen hau martxan jartzea? Erresa da, nahia eukitzia, gogo eukitzia eta bihar hori daola gure bueltan, baina ez du erresa izan behar, ez da, holako zerbait hastia. Ez da erresa izan, askotan esaten genuen, hemen emakumeak kirol ezberdinak egiten dituztelako, baina emakume asko barneratuta izaten zuten pelotan ezin zutela jokatu. Eta hori aldatzea eta kontzientziatzen hastea pelotan jokatu aldeurela, etzan erreza izan, batez be pelotariak animatzeko pelotan hasteko. Bai pelota gozuari esker, pelotan jokatzen hasten zirenean, ikusten zuten posiblea dela, eta jokatu aldezatela inongo arazo barik. Eta hortik aurrera, pelota gozuagaz, sortu ziren talde ezberdinak, lehenengo taldea sortu zen Larrabetzun, nik kiroldegiak kudeatzen dudalez, bertan eskaini genuelako emakumentzako eskupilota ikastaroa. Ez bakarrik spinning, yoga, pilates eta betiko ekintza kiroldegietan daudenak. Eta espezifikoki emakumentzako pilota, eta orduan ja talde bat sortu zen. Eta sorpresa izan zen, 8 emakumek izena eman zutela. Eta 8 emakume hoiei, guk entrenatzaile bat jarri genien, materiala jarri genien, eta entrenatzen hasi ziren astean birritan, aste arte eta ostegunetan. Eta hortik pizkanaka emakume gehiago izena eman zuten, eta 28 emakume ibili ziren pelotan jokatzen. Pelota
gozuarekin jokatzen. Osea, etzen duten espero lako moimintua izatia? Hainbesterako ez, egia esan hainbesterako ez. Lehenengo ikastaroa zalako, emakumentzako zuzenduta, baina ez dakigu zelako erantzuna izango zuen, eta egia esan, erantzun osona izan zen. Eta hortikan, noiz etorri zen lehendabiziko txapelketa. Hor ja ikusi zen ditun berotuta, esan zenun, ja, aurten jarri behar dituten hemen txapelketan, edo nola izan zen? Hori izan zen 2014an, eta 2014tik 2015 bitartean, talde horrekin entrenatzen jarraitu genuen, eta 2015an antolatu genuen emakume cup lehenengo txapelketa, finala Zamudion izan zana. Ganera, horbe publiko aldetik ere oso erantzun ona izan genuen, hori izan zen historiako lehenengo emakumeen txapelketa ofiziala, telebistatik eman zana, eta pelotari hoiekin txapelketa hori antolatu genuen, eta final hori antolatu genuen. Hore handi bat orduan, ez da? Eskerrik asko, eskerrik asko. Kulpa hondiakak, Iker. Azkenean, proiektu bat martxan jartzen dozunean, jentiak erantzutea eta ondo antolatzen dozunean, egia esan, satisfazio bat da. Balekoa izan da indetena. Zeu zerreia behin behar dut hemen. Inberezuna da behitu, hau hor bera bota, organikoa. Eta bi hauek zurituta utziko dituzu, gero barrengorri hauek salteatzeko, bale? Zuritu eta xerratu. Nik bikendu izkizut, hemen barroa botatzeko hemen bexamelai, eta dago atxirrek itxarraka. Hemen botaetena da gurina eta olio pixkate bai botako diot, Gurina eta olioakin bilakin ningo dugu bexamela. Ondo. Eta hor, emakume Master Cup izan da indezuen zerbait oso potentia, baina esan dezun bezala, beste gauza mordo bat dituzue bertan, ez da? Bai. Zer dakazu guantxe esku hartian adibidez? Orain esku hartian izan dugu Euskal Herriko itzulia. Euskal Herriko itzulian ere, horra antolakuntzan harinaz, satari lanetan ere ibiltzen naiz. Gero baita Bilboko gaueko maratoia, Bilbao Night Marathon. Bilbao Night Marathon? Bai, ez dakit hori ezagutzen dozun, baina... Gaue Bilbon, baina maratoia zehazki... Nahiko maratoia izateare bai, Gauetakoa maratoia handia eta luzeak izaten dira. Bai, kilometro asko. Eta zertan datza zehazki? Hola ondo dago. Zertan datza zehazki maratoi horrek? Maratoia pentsatzen dut, zer dira, 52 kilometro korrika? Gauez. Gauez. 52 kilometro, 21 kilometro erdi maratoia, eta gero 10 kilometro pirata izenez ezagutzen den lasterketa, eta, bertan hor 13.000 parte hartzaiek parte hartzen dute. Eta azkenean, horrek lan handia ematen du, urte guztian egin beharreko lana, hau berez urrian izaten da, eta horrekin ari gara orain gehien bat, sasoi honetan. Ze ona. Lagunak, hemen txaigea Iker Davidok gauzak iten, barrengorri mosten egin naiz nik, utziko da ondo potxatzia, bexamelan gero xamurrateatzeko, hemen da gauna da ja ura irekiteko, eta ingo deuna da, hau, esan dizuten bezala, pastara bota. Ez deu pasta botako gureta baizik, eta horrela, xamurtuko dira, gero errexeraz jartzeko. Ez pehatzeko, behaien artian, ur pixka botaet, eta hola, olio pixka botako jotarten bai. Hola, ez diain errespeatuko. Eta hau esan da, ingo deuna da, erreportai bat ikustea jungo gea, bale? Hau da honean, zeituen goltatuko gea, bexamela itea. Eta zehazki jungo gea, Victor Arategira, eta Arategitan beti ikasten gaude. Guazen bertara. Joseba, egunon, Mikel Naz, eta gaur sondikan zauzie, Bitor Arategia ezagutzeko. Bitor Arategian iraitak zabaldu zaban, 1998 garren urtean. Lehen hautik bere egon zan bere osabagaz, beharrean, baina, Johnson soldaduzkara, eta urte hortan ja lotu zan bera bakarrik, eta hori data hartu dugu sorkuntza data moduan. Zabalduta urte batxutara, nire aitan arreba, hasi izan beragaz lagunduten, eta handik beste urte batxutara, nire ama. Gero ondoren etorgara nire arrebatani, oindala ja urtetxu batzuk, gero nire aita jubilatu da,
eta ondino mantentzen gara nire ama, arrebatani. Gu saiatuten gara, beriztuten apur bat, aldogun kalitate honena emuten. Saiatuten gara lurraldeko nekazariei ganu erosten, aldogun enean, bentsat, eta gero egiten dugu elaboratu tradizionalak, odolosteak, txorizoak, solomoa, saietxa, eta gero saiatu gara apurbet egokitzen, eta beba egiten dugu eguneroko elaboratuak, San Jakoboak, katxopoak, saltxitxak, hamburguesak. Eta gure produktu izarra direz odolosteak, barazki odolosteak, eta euregaz nahiko sari irabazi duguz, 4-5 sari, txapeldun sari degoguz. Gero, oindala ja urtetxu batzuk, ingendun sukalde bat, eta hasi ginen ja plater prestatu batzuk iten. Gure plater prestatuen artean, arrakasta gehien deukinak direz, piperbetea, karrierak bebai, bustana, txarripatak bizkaitar saltxan, eta batez be, okelarekin harremanarekin platerrak. Bagauz ja gure sukaldean, Jon Egaz, Jon gure bi sukaldarietako bat dala, eta berak prestatuko dozkoen gure eguneko platera. Odoloste fidegoa bat. Azteko jarriko gure irugiarra egosten, alde batetik. Beste alde batetik, hasiko gara barazkiak gorritzen. Kipula, piper berdea eta senarioa. Bebai badeko guz gari zainzuriak eta zitakeak. Hau dana batera bigunduko doguz, eta gero botako txego tomate apurbet. Hemen, Victor Erategian, batez be landuten dugu sukaldaritza tradizionala. Baina, aldan neurrian be, saietuten gara beste leku batzutako platerrak be, sartuten zuzia, ramenak, eta holako gauzak be landu duguz. Eta, guk badeko guz gure proposamenak, baina bebai gaboz zabali, bezeroen proposamenak be entzutera, eta euren esanetara gaboz. Eta, fidegoa, oindala ja urtetxu batzuk hasi garela gure lehenengo plateren artean rotazioan sartzen. Eta, batez be, denboraldiko produktuekaz bagoaz aldatuten. Eta, intokaiaku odoloste fidegoa bat. Irugiarra lapidkotik atarako dugu, eta beragazindako saltxa hori aprobetxatuko dugu fideoak egosteko. Ondoren fideoak eta barazkiak naztuko dituguz, eta salda hori dituko diogu. Nazketa hau irekiten ipiniko dugu, eta ondoren odolostea razioka kokatuko dugu, laberoa eroteko. Fideoak hori labean 12-15 minutu inguru egon behar dira, eta bitartean irugiarra plantxatik pasako dugu. Errezeta hau, nazketa antxeko bat da, Jonek sortu dau, eta apurbet gure produktu izarra apurbet baloren egiteko, eta beragaz plater prestatu bat ukiteko. Eta, fidegoa dakizunez, mediterrania errezeta bat da, baina, guk sartu dutxegu gure euskaldun toke hori. Fidegoa badeko eginda, eta ja bakarri falta jaku dekorazioa. Nimingo dugu, alioli apurbet, gari zainzuri batzuekaz eta irugiarragaz. Joseba, hau izan da gure plateran aurkezpena, eta Gustavo Jatxue, badakizuen non gauzen. Victor Erategin, sondikan. Eskerrik asko, agur! Aupa, bikote, ze itxura, hor fideoa horik odolki horiekin hor, eta olita guzti, ai ama. Launa, bezarka handi bat, eta jarraitu horrelaxe, goxatzen eta goxatu arazten. Gurean jarraitu behar dugu, hemen txetan zandazkatela hauek, hemen behar deuna da, Iker, batzu jau xerratukoek, eta barrengorri hauekin martxan jarriko dugu, bale? Batzu jak eserretzeko, batea botako dugu. Zeingo dugu, zu jakun xerratzen. Ingo deuna da, hemen olillo bota, gaina nahiko bero da hola ja, eta bertara barrengorri bota, eta gero baratzuria. Horrena baratzuria botatzen badeu, gero barrengorri kiteako, batzu jak erraiten dira askotan. Hau botako dugu, pixka lasaitzeko, eta hori, xerretanin, eta bertara bota. Bale, eta nik bexamela ingoet, eta gero montaia egiten hasiko geha zuzenean.
Oso ondo. Vale. Honekin nahikoa, ez? Bai, bi hoiekin nola zapore pixkat emateko, bai, nola geho betxamelei bota jo baratzu ja. Gihore tomatik eukiko, danan pixkat egongoa, ba, danan pixkat. Gehiagi botatzen bai jota nahi, gaizki, bale, bota bertara, eta hoi goxatzen jarriko dugu. Oso ondo, ezin hori, olio pixka gehiago, eta gatzan ikutuare bai botako jo. Bueno, hoi martxan, eta hori martxan behitu. Geho, nola jun bergean, lasaina prestatzen eta geruzadanak ondo jartzen, behitu, hemen ibili naizen ere bai, pixkat moitzen, Zeratik, usten badeutanak eldikan, bata bestian kontra, kontuatze geraneko peauta daude. Orduan noiz benka, pixkat sardezka bat sartu, eskua sartu eta pixka moitu, ba ez peauta gelditzeko, bale? Ondo. Eta hemen, montaia hau biteko adibidez, tomate lehor hauek, goiz prestatzen, igual erditikan, o tira batzut moztu, da tira batzut, gero burrata honeire bai, zukoak enduko jogetan berdina ingo deu, eta dena preste ukiko deu, ba nik lasaina indagatenian montaia egiten azteko, bale? Oso ondo. Bueno, eta Iker, zu pelotari profesionala izan dakoa zea. Bai, eskasa, baina bai. Nola izan da zure ibilbidea? Zertze, aurrelari, atzelari... Babitu, gorputz honekin... Lautardian. Ez, aurrelari bezala jogatzen nuen. Vale. Hor, 17 urterekin afizionatu mailan hasi nintzen, gero hor bi enpresakin entrenatzen hasi ginen. Bai. Eta gero azkenian, Garfe enpresarekin hasi nintzen pelotan jokatzen, eta jarraian Frontis enpresarekin. Hor, bigarren mailako pelotaria, baina horregaitik izan dizut pelotari eskasa, eta aurrelari moduan, gaur egun gainera, pelotan jokatzeko oso indartsu izan behar zara, eta gorputza handia izan. Nei beti pixkat hoi gertatzen zaiten bai, ikastolan da, anaiekin da, bestia, eta ni jolastu eta azkarra bai, eta bota eta jaso eta bai, baina kio, tokatzen zitzaizun indartsu bat, eta beti bi kuadro atzeago, eta zeinik ez, mekatxiz da. Baina hori ez da bai da izaten dugu. Añakua berdik horona. Azkenean zein da pelotari ona, asko jotzen duena eta indartsua, Zena, ezabaleta o lazo altuna. Claro, hori da. Ni geratzen naiz altunarekin. Esaten dute, amezketako magua dala. Magua. Pelotan ondo jokatzen dakielako, pelotan errekurtso asko dituelako. Bai. Eta gero... Kantxan etxian bezala daulako, ez da? Hori da. Baina egia da, Zabaleta ere pelotaria handia dala, baina pelotari oso indartsuak dira, asko irabazten dutenak indarra gaitik, euren potentzia gaitik, baina gero badaude beste pelotari batzuk, errekurtso asko dituztenak. Hor futbolian bezala, Messi izan de gabila eta gero igual beste portentu, baino. Abila izan behar, azkenean txikia zarenean, beste duai batzuk garatzen duzu. Bestela ezin ibili horien artian, ez da? Existitu alizateko, badakizu, eta buru batera alizateko, beste era batera jokatzen duzu, eta beste errekurtso batzu dituzu. Eta, orduan, nire ibilbidea, orduan, hortxe gehatu guan, sekun, noiz baiti nuan, lehenengo maiakoakin partidan bat, edo Ez. Entrenatu, Eibarren entrenatzen genuenean, orduan, entrenatzen genuen lehenengo maiako pelotariekin, baina lehenengo maiako partida bat, estelar bat, nik ez dute inoiz jokatu. Ez. Katxila, mar, behai egaltzen du, ez da? Esperientzia oso onak egindoaz pelotan, eta azkenean, tontoka bederatzi urte egin dituen profesional bezala. Eta gustora, egindako ibilbideagaz, oso gustora. Eta eukiko ekor partiduen bat edo egun politena, txekit, zioze irabaziko, bigarren mailan bak ere, ez da? Horre txapelketa on bat egin nuen, bere momentuan, bere garaian, Fernando Arretxerekin batera. Fernando Ondilla. Fernando Ondillarekin. Eta berarekin, final bat jokatzea tokatu zitzaidan, galdu egin genuen finalura, baina, niretzako egun berezia izan zen. Ona. Bai. Bueno, eta Iker, eta hor bat dago, zer norbaiten aurka oso segatu zaizuna hor, arrantzaen bat esatezuna, gustoko zitzaiten honei... Honen aurka jokatzea? Bai. Bai. Nire laguna den pelotari baten aurka, Juan Martínez de Irujoren aurka. Eta badakizu zer gaitik? Horre gainera... gatza erra, Bai, gatza erra, baina hor gertatu jate, ez dut inoiz jokatu bere aurka, bera nire adinekoa da, 81 batekoa. Eta, karo, hau Juan Martínez de Irujo, kadete, juveniletan eta
Ba, bueno, ez zan nabarmentzen, ez zuen goi mailako maila hori izaten, adin horretan, Gero, 21 urterekin, hor goraka egin zuen, kriston maila hartu zuen, Diario Baskoko txapelketa jokatuta, debuta egin zuen, baina gaztetan inoz ez dugu batera jokatu, eta gero profesionaletan ez da ere ez. Ja behan du. Bai, bueno, beranduago hasi zan, eta, bueno, ni orduan ja bigarren mailako pelotaria nintzen, baina gero ikusi zenduen bere bilakaera zelakoa izan zen. Bai. Eta bai, gustatuko litzaiake... Eta Aimar, horre bai basan fuertiagoa, eta bestia pizka dabileagoa Aimar horre pike arrazitxion, Hori da, Aimarren kontra ere ez dut jokatu, Aimar ni baino nagusiagoa dalako, baina oinatz bengotxearen aurka dibidez jokatuta nau, baina hor bai, gustatuko litzaiake, hori, Irujoren aurka jokatu alizatia, baina ez da posible izan. Ondo, bueno, hemen... Bueno, bukatuko dut. Bai, guain montaia iten hasi biharkea, bale? Baitu, Dek gau, bexamela pixkat, guain botatze jau, gazta pixkat, zia zerba batzuk, bale? Eta tomatia ere bai. Venga, bilon arte montaia egiten jungo gea, bale? Ondo. Venga, zu jarri tomate. Botako dorra? Bai, zia zerban gainean, hola, tiratxo batzuk, tiki, eta danien jarriko dugu. Eta baita ere, barren gorrik, eta berriro, berdin egingo du, behin da berriz. Eta zuretzako, zein izan da historiako pelotaik haundilena? Zenek beti, zein izan zan zure referentia hor gazte zinanian? Jo, gaztean nintzenean gehien gustatzen zitzaidan azan lehenengo Julian Retegi. Vale, Julian haundillare, Julian Retegi eta gero Aimar Olaizola. Eta Aimar Olaizolarekin batera, gero ja Irujo hasi zanean, Irujo asko gustatzen zitzaidan, gehien bat errevoluzionatu egin zuen pilota mundua, berak zituen errekurtso guztien gaitik, postura barrien gaitik, eta azkenean, nik uste horrek izan direla igual pelotari onena, edo niretzako erreferentiak, ez? Ez beti berdina, baizik eta momentuan ondianak, ez da? Hori da. Eta gaur egun, Jokin Altuna. Esan, Jokin Altuna jokatzen ari dena, harrigarri da. Eta asko gustatzen zait Jokin Altuna ikustea. Telebistan ikusten dudanean, beti geratzen naz partidua osorik ikusten. Dudi gabe. Eta inoiz ez galdutzat ematen partidu bat, Zean, eizbaligo, oita bi, lau, igualik, Altuna pelota hartu eta adi. Psikologikoki oso pilotari onena da. Ez bakarrik teknika aldetik. Eta gero hori, ze habilidadeakan, datakan gorputzakin gatza nolakan, eta esker galtio goitikan, dan bat, dana gauza, eta zelako defentsa daukan. Dana, gerrilla, defentsa, burua, sakia, airia, gantxu, eske dana segak. Dana segak. Jarri hemen berriro ingo, bota berriro, danetik. Burrata, astu inzaigu, gauza hontan jarri beharko dugu behintzat, Haure bai banatu behar dezu, hola. Vale. Venga, zia zerbak. Gauza errateako kemen, Hau, besamela badeko, nire gustukoa da, Hori, bazitxo nahi lagun bat, gaur jango izki hau zia zerba besamelakin, bale, ni jarriak zia zerba gabe, mesetez, Ni katxila, mar. Esan zuk, Dana botatzen dugun edo zenbat, edo... Nola, geruza desiente dazkan, daneti topatuko deu, guain hau segarriko deu berri zen, eta bain buoztuak burrata hori pixkatu. Burrata bain moztuko deu, bai. Horrelaxe, pare bat olako, tomate lehorra hori gauza eharraeke. Nei asko gustatzen zait. Hemen behar deuna da, guain, burrata jarri. Zelan egiten dozu, esukaldari egolan atzamarra. Mosture itegea, Pentsa, Ondo. Horrelaxe. Lodiagoak edo zelan. Ezino behu joa horrela. Hemen behar deuna da guain, burratatxua jarriko deu, bexamelaz estaliko deu. Nire emazteak ikusten didanean esan... Inin beharko ketxian, ez da? Hasi beharko zara, oin... Familia hundia zate, umeke badazkazu? Bi seme alaba. Bi seme alaba. Ekai eta lukene. Ez da? Horre bai. Batez be kirola egiten deurenean, datxera datozenean, danetari jaten deure. Danetarik eta asko. Hala, hain bierda. Zenbat urte dazka eguan txe? Ekai nagusi da mutile 12 urte eta lukene neskak 10 urte. Hor txibilten gara, atzera eta horrela. Sasoi herrian. Bai. Ingo deuna da, ondo estali. Hemen ingo deuna da gainen bakarrikan ja barrengo horri jarriko ditugu.
Bertena da ondo harrapatzeko mingaina bat bihar dut emendikan. Ba, ez da zaila, platerra hoitia, Zaila, zeatik ikusi ezu, bexamelain, beste osagaiak prestatu, eta gero, tomate lehorra ez zaitela hainbeste gustatzen. Ba, aldatu tomate lehorra, geresi tomate galditu zuen barruan sartu. Osia zerba berren beste zerbait, ba, hemen bakizue, bakoitzak nahi duna aldula jarri. Bere guztu daiteko. Nik ideiak ematizkizuet, baina gustatzen gero ideia hauetatikan, zuek, zuen detaiek ateatzia. Bakoitzai, gustatzen zaion bezala gehien. Oain behar deuna da. Jarri, barren gorri gainean ebai. Txukun, horrela xe. Eta, hau ingo deuna da, labian sartu, gratinatzea. Eta hau, gratinatzen daun bitartian, muskizean jungo da. Eta bertan, prestatuko igue, 100 tartarra. Ikusiko zuen gauza goxua. Eta hau, goxatzen gelditzean bitartian, labian. Hemen ingo deuna da, gazta pixka bota. Bota, gazta bildurri gabe. Gazta bere guztitxue emoten dutzu, bere saboria. Saboria eta kurruskaria eta dana. Venga, hola, eta tomate lehor pare bat eba batako esio. Venga, esino. Hau inda, hijo alabea, eta sandakoa. Guantxe gaudegu bueltan. Guazen ikustea, muskizen, ze gauzako sekiteituan. Eguerdion, Joseba. Gaur Pobeinan gaude, Muskizeko auzo txiki batean, nian naiz eta itsaslur proiektua aurkeztuko dizuet. Itsaslur proiektua sortu zen 2018 urtean, Bizkaiko labe garaiak itxi zirenean, bertan zeuden langileak sortu zuten fundazio bat, dela gaztelaniaz Fundación de Trabajadores de la Siderurgia Integral. Eta proiektu hau bertatik sortzen zen. Helburu nagusietako bat da bazterketa arriskuan dauden pertsona horiei prestakuntza eta lana ematea. Itsaslurrek dauzke 3 hanka eta lehenengo hanka izango zen martxan jartzea elikagai transformazioaren zentru bat. Hurrengo zatia izango zen geure produktuak guk ekoiztea eta horretarako lurreko eta negutegiko hortuak sortuko ditugu. Eta 3. zatia da komertzializazioa, elikagaia eta osasunaren difusioa. Itsaslurrek dauzke produktu propioak, itsaslur marka, alde batetik, eta beste enpresei ere produktuak egiten dizkiegu. Geure markari dagokionez, dauzkegu 2 produkzio lerro. Garaiko produktu freskoak, adibidez zerbak, eta beste aldetik garaiko produktu hauekin egindako erdi kontserbak. Barazki kremak, porru krema, azerba krema, kalabazina eta kalabaza, gazpatxoa, jak tomaterekin egindako saltza, eta guain azken hilabetean atera dugu kiwizko mermelada extra. Gaina dauka azukere gutxi eta gehigarririk gabea. Orokorrean, gure produktu guztiak ez dauzkate gehigarririk eta oso naturalak dira. Oso zaila da produktu bat aukeratzea, produktu izar bezala, ze azkenen urtearen garaianen arabera produktu bat edo beste ateratzen dugu. Baina esango nuke udaraldean gazpatxoa dela gure produktu izarra eta hotz gehiago egiten duenen kremak. Orain, eguraldi ona egiten hasi denez, gure produktu izarretako bat gazpatxoa erabiliko dugu beste plater mota bat egiteko. Osasungarria, erreza eta edozeinek egiteko moduko. Hemen daukagu Ander, gure sukaldaria. Kaixo, Ander? Kaixo egunon. Eta berak prestatuko digu errezeta freskagarri bat udararako. Eta horretarako erabiliko dugu itsaslur gazpatxoa, kontserbantei gabe eta oso naturala. Eta emango diogu aukera berri bat, beste plater mota bat egiteko. Tartar vegetala, gazpatxo eta urdaiazpiko kurruskarearekin. Hasteko emulsio bat egingo dugu, horretarako limoiari zuku batearako diogu, olioarekin nahastuko dugu, eta gatza eta piper beltza gehituko diogu. Ondoren, barazkiak eta ahontz gazta kuboetan zatituko ditugu. Eta nahasketa hau emulsioarekin nahastuko dugu. Gero urdaiazpiko kurruskaria egingo dugu, eta bukatzeko ogia zatitu eta zartagian gorrituko dugu.
Gazpatxo honen berezitasun bat da, guk bertako ekoizleei erosten diegula soberan daukaten produktua, adibidez, gehiegi ekoizten badute, edo tomate hori helduegi badin badago, tomate hori erabiltzen dugu gure gazpatxoa eta kalitatezko produktu bat egiteko. Hurrengo fasean guk ekoiztuko ditugu eta guk edukiko dugu hemen gure baratza. Bukatzeko platera montatuko dugu, horretarako moldean jarriko dugu nahasketa, ondoren kurruskaria eta ogia ipiniko ditugu plateran, eta gure gazpatxoa, itsaslur gazpatxoa, isuriko dugu aldamenean. Bueno, Joseba, ikustezun bezala platera honek aukera ezberdinak ematen ditu, nahi dituzun produktuak sarditzazkezu, eta eskerrik asko etortzeagatik, gonbidatzen dizuegu geure produktua daztatzera, geure lantegira etortzea. Bueno, hurrengora arte eta agur. Agur. Hau pane, eta hau pander, eta hau paite zuen guztia. Ai, amasei txura horreke bai, oso ona, ire etxetik urbillo zioneti baino, Bai, Bizkaian. Igual Iker lehenu azalduko, baina, bueno, ni eunen baten azalduko naiz. Bezarka da hondi bat eta jarraitu goxatzen. Gurean jarraitu berdu, lasaina hortxe dakau, gainetikan kurruskari gelditzen, hemen ziazer batzuk, sobratu zaizkigu, eta irutu zait ondo barrengorri botatzeko. Hemen inbiar dezuna da Iker, behitu, txorten aldezu, danak kendu, Bai. edo bestela, kendu horrela. Zergatikan, guain, intxala daiteko bai, nahiko fina nahi diamostia, bale? Vale. Txekit danako ez, baina nahiko fina. Zergatikan, txampiñoiak pusketa ondila bakordinikan. Berez gaina perretxikuk ez dia oso indigestuak egon dia gordinikan daudenean. Jendia txampi jatetu, nire baino ezin behin perretxiko bat onton bat jaten, baina ez da asko janbiar. Gordinikan gutxi janbiar dira perretxikoak. Hoi moztu, eta gero ingo deuna da. Perexil olio bat prestatuko deu, eta alinatu ingo deu, eta ziazer bauek esan duen bezala nola sobratu zaizkigun, elkarrekin jarriko ditugu, bale? Eta ni bitartian, gerezi tomatekin, jungo naiz. Hau hemen dakaure, iteko oliotxua. Ezin hobe. Bueno, sarta jatea, eta martxan jarriko dugu. Bueno, eta esatari moduan, hainbat lekutan ibiltzeaiz, ezta? Bai, tokatu zait. Egia esan, kirol ezberdinetako ekitaldietan egoten az esatari bezala. Hainbat kiroletan egin dute lan hori. Ni txirrindularitzan entzun diat. Bai, ez nitxok naztuta, ez da? Txirrindularitzan egiten dut Euskal Herriko itzulian egotenaz, bai gizonezkoen lasterketan eta emakumezkoen lasterketan, Espainiako itzulian ere egoten naiz, urtero, hemen Euskal Herrian etaparen bat izaten bada. Autoan barruan, auto baten, edo irteran horre egiten dugu txirrindulari guztien aurkezpena, gero irteran lerroan, zinta mosketa eta gero helmugan egiten dugu txirrindularien helmugaratzea eta sari banaketa. Eta gero Frantziako turrean ere egondan hau, hor bai, kotxean joan nintzen, esatari bezala, tropelaren atzekaldean. Eta horra dibez telebizale bakazue kotxe barruan, zatikan horrez, barruan noa karreran zua, baina ez zaude dana ikusten une oro, ez da? Igual entzuten zoaz. Baina entzuten eta ikusten. Hemen Frantziako turreko kotxeak euren telebista izaten dute, orduan zu lasterketa zuzenean ikusten dozu. Eta hor, ipatzen zoa, zelan doan lasterketa, eta horre, egin genuen lana gehien bat izan zen, txirrindulariak babestea. Tropelaren atzekaldean geratzen ziren txirrindulariak babestea batez ere mendateetan. Ze, aurreti joaten da tropela, baina atzean geratzen direzan txirrindulariak babestu egin behar dira eta ikusle guztiei, esan behar dira zelan oraindik lasterketan txirrindulariak falta direla eta mesedez errepidera ez hartzeko. Bai, porque jendea berotutea, ja pasatzea ez egine, eta guztien duaia aldia latea, eta horre tortzen dira iztripuak eta historiak, ez da? Eta gero, bestelako beste kirol batzutan ere, mendi lasterketatan, txakur krosean, esku baloian, deitzen duten leku guztietan. Area, jonda, azkenean, gero, informazio guztia hartu, alik eta ondoen egiteko lana, ze azkenean esatari lana egiteko,
asko informatu behar zara, eta hor, ordu asko sartu behar dira. Nik hori izatete bai, jo, ni adibidez buruak atela kakauete bezala, eta izenak, eta jendia, eta bestia, eta horro, ezin dezu, gaina hankasatu, gaina zuzenian zabiltzei, esate bateko, ez da? Hori da, adibidez Euskal Herriko itzulian, 24 talde izaten dira, 168 txirrindulari. 168 txirrindulari hoien informazio guztia batu behar dozu, gehien bat, nabarmendu zelako palmaresa duten, ongoa diren, ze adina daukaten, hori zel lasterketa irabazi duten, eta horrek danak bere lana dauka atzetik. Azkenean ezin zara jarri horre publikoaren aurrean mikrofono batekin informazio barik, ez? Claro, entzuten nahi dan jendeak asko daki gaina, ez da? Eta hor du nahi bertzea, ez da? Bai, karo, hor azkenean, saletu adituak egoten dira. Orduan ezin dozu edozein gauza esan. Dudi gabe. Baina, gustora egiten dodan lana da. Egia esan, asko gustatzen zait, asko gozatzen dut, eta gustora egiten. Eta balda kirolen bat hor txintxilika dakazula, gustatuko zitzaizula bertan eotia esatario ezela, edo? Bai, berez pelotan egiten dut, desatari lanak, emakumen eskupilotako jaialdi guztietan, baina bai gustatuko litzaidake profesional mailako final bateko esatari izatea. Ona. Jokin Altunak eta jokatzen deurien horrelako final bateko esatari izatea. Baina, etorriko ez da? Helduko da. Egunen baten helduko da. Heldu behar bada, helduko da. Idakaken errestasunakin hitzeiteko, eta gaina dominatzekenakin gaina eta gustatzen zaikenakin, ez da? Hori da. Gustokoa bada, beti errezagoa da. Dudi gabe. Bueno, hemen dakatenanik ja, oliotxoa bia prestatuta barrengorri hoiei botatzeko, bale? Hemen dakauna da, geresi tomate salteatuta ondon jartzeko. Eta behitu lagunak zeitxura dakan honek. Bono! Utziko aldiak ere trapo. Uste, bi trapokin ateako eta bazpare. Ahí ba. Hoi bero hon behar duta. Oidek. Minikan alduko jau. Zenba minutu izan dira, eskenean? 10 minutu egon dia. 10 minutu egon da hor. Begiratu zeitxura, Ona indio gaurko bai. Oantxe esan dek. Beitu, bota dena honea, hau lehenko dugu, beitu, zia zerbak. Freskoak dira, eta beitu zer puskatzen dian. Eskukin hola 4 golpe eman, eta botako zu barrengorri guztiak horrea. Bota honea perretxikoa. Muztuko da zapurrotxoa gehiago. Fiska gehiago moztu. Eta hori, nazteko eta alinatzeko, hemen dakau nazketa prest. Olio pixka gehiago botako jot, eta hemen goiara batekin, txak, barroa. Bueno, eta udai behira. Xakarrek, ze ekitaldi ditu esku artean? Horre emakumen jaialdiekaz txapelketa barri bat martxan jarriko dugula. Horre uda partian, telebistatik emango direnak emanaldi guztiak. Guztira 5 emanaldi izango dira eta martxan jarriko dugu. Horre usteieko 5 astelenetan izango da. Eta hor bagabiz ja lanean, atzetik lan asko inbardalako hori antolatu alizateko, eta horrekin ja martxan gabiz. Gero hori, Bilboko gaueko maratoia, urrian izaten dana. Hori ja fijo bada, ez da? Bai, ja 16. ekitaldia izango da, 16. urtez jarraian antolatzen dugula, ia aurten 13.000 parte hartzaile baino gehiago sartzen ditugun. Kudiatu biardare bai, ez da? Hainbeste jende eta alde bat iti bestea eta oitanak txikun ibiltzeko eta, Hori mundu mailako ekitaldi bat da. Azkenean 35 herrialde ezberdinetako parte hartzaileak izaten dira. Eta 3 ibilbide dira, gauez, Bilboko kaleetatik, eta horregaitik da, oso ekitaldi zaila, oso ekitaldi berezia antolatzeko, eta lan asko egin behar dana. Seguru aski buru belarri ongo zatela, dena ondotekola, eta 16. izan da, trukua hartuta eukiko zuen gaina, ez da? Bai, trukua hartuta, eta ja iria ere ondo ezagututa, baina hala ere beti urtero beti izaten dira. Horre, gora bera, oztopoak, eta urte bakotxa oso ezberdina izaten da.
Bueno, lagunak, hemen txen txalada bota nahi nun horrea, baina ni uste zeitela ez dakatela leku gehiagi. Ingoetena Nahi da hemen. baduzu parte hartu gomidatuta. Bai? Joseba? Bai. 10ekoan, 21ekoan, 42ekoan. Osa, dizu, amarrekua, dao. Bai, 10ekoa ingozu, ez? Kontuz, Nahiko leuna animatu da, naizela. gainera, nahiko leuna. Leuna, Zer, pizka nahi gorrago, duzu? pizka lehenago, pizka bigarren Ni gomidatzen zaitu. Bai. Zu etorriko zara? Ja nervioso jartzen nahi baina bueno. 10 kilometroko kilometro, ibilbidea gau ez. Bai, gau ez. Bita tabernak ez Kriston dago esperitzia. bidia, no? Tabernak bidia. Irten zara nonos korrikan gauetan? Ez, sekula. Inoiz. Dantzan bai, Dantzan, bai, esan duztezu, Bilbo ezagutzen duzula gau ez, baina Mekatxila, korrikan, mat. lehenengo Korrika. korrika egin gau ez, Vale, segundek, eta zazpi gero segundek esan dek? Urriaren 19. Urrean emeretzia, Bilbo. adi. Bai, Hemen dina begira, banabil, hemen dana begira, David. beharra indian iguengoa. Zerditan hasi nagoia. Bueno, launak, hemen txela gau, barrengorri lasaña, entxala barrengorrina, eta gerexi tomate lagungarri. Mila esker etortze batik, Zuri. jarraitu hor kirola neurra ematen, Hori da. eta gu hemen jarraitu dugu, zukaldatzen. Venga, ba, eskerrik asko. Agur lagunak. Agur.